Errotari Andrea, herri agintariok, e, izlari eta lagunok, egunon, eta mila esker, eguzti guzti, e, udako honetan parte hartu nahi e, izan duzutelako, gaurko egoera hain berezia izan da ere. Eskarik asko baita ere, zure jakintza partekatzeko gonbitea onartu eta izlari izango zaitugun horri Manuel Muñiz jaunari baita ere. Aurtengo uda gora azken txampa honetan, lehenik eta lehenik eta behin eta e, modu oso garrantzitsuan. Gogoan ez aina ditut, e, COVID-19 -e jota, azken hilabeteotan joan zaizkigun herritarrak. Haien, senitarteko entzat, naiz gaur egun larriki gaitxututa dauden orientzat, haien zat guztientzat, ordezkatzen dudan erakundearen izenean, gertutasun eta babes osoa. biotz bihotzez. Esan bezala, Pareko aurrekaririk gabeko testu inguru batean murrututa gaudelarik, gogo eta labur batekin hasi nuke nire hau, kortesi asko esaldi batzuk horietatik arratago. Azken urte hortan, eta azkeneko degara jonetan, nekatu gabe ohortarazi dugu, bazeudela eta badaudela Europan eta mundu osoan zehar, Gizarte, koesioaren eta elkarbizitza demokratikoaren aurka egiten duten jarrera eta korrente ideologikoak. Beren pentsaera autoritario eta xenofoboak gizartean saretzeko ahalegin batean. Hain justu ere, gipuzkoan hain erroktuak dauden elkartasun eta berdintasun balioei kontra jarritako ideiak dira inondik ere. Hildo beretik, gaur egun, COVID-19-aren pandemiaren erdian, bada larrialdi hau probestuen duenik elkarbitzitza demokratikoaren eta progresoaren aurka ekiteko. Zurrumuru faltsuak, enfrentamentua, erakundekiko mesfinantza eta zientziarikiko, zientziarikiko gutxi gutxiespena guztiak balio du helburu hori hortzeko. Horregatik, inoiz baino gehiago, arrazoia, demokrazia, giza eskubideak eta elkartasuna balio gisa aldarrikatu nahi ditut. Birusaren ondorio latzei aurre egitekotan, ezinbestekoa da, eta ezinbestekoa dugu, gizarte gisa guztiok batera erantzutea. <coughs> eta munduak bizituen arazo gero eta konplexu egon aurrean egin bezala, nahita ezkoa da baita ere Zientzian eta ideien arteko eztabe da libre eta eraikitzailean oinarritzea gure jarduna. Horregatik aurten, bereziki garrantzitsua da Gipuzkoako foru aldutunarentzako ikasturte politiko berriari hasiera ematea hemen Biramonen eta hori e, ekitaldia hori hemen eitea. Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroak hori xe oinarri oinarrian gizarte moderno batek arazo zahar eta berrien aurrean, mundura zabalik, zientziaren, jakintzaren eta alkarlanaren bitartez irtenbideak bilatzeko saiakera. Nire errekonozimentua baita ere beraz, testu inguru berezi honetan udako ikastaroak jokatzen duten ezinbesteko paperari. Dagoeneko seigarren urtez jarraian, Gobernantza kolaboratuari lotutako ikastaroa antolatu du Gipuzkoako Foru Aldundiak, Euskal Herriko Unibertsitearekin lankidetzan. Foru erakundeak gai honi ematen dion bere biziko garrantziaren lekuko da. Precisamente, con el objetivo de profundizar en la apuesta por la gobernanza colaborativa, la Diputación Foral de Gipuzkoa activó en 2016 la iniciativa Etorkizuna Eraikiz. Un programa que, en colaboración con la sociedad civil, Persigue identificar los principales desafíos del territorio y dar cauce a políticas públicas que den una respuesta colectiva a esos retos. Desde entonces hemos venido trabajando en este modelo propio de gobernanza colaborativa basado en la experimentación y en la colaboración, que está dando pie a decenas de proyectos experimentales. En varios casos ya hemos incorporado las conclusiones a nuestras políticas públicas. En otros casos... Otros proyectos han servido para generar estrategias compartidas frente a los grandes retos que afronta Guipúzcoa. Siempre desde la colaboración y desde el conocimiento sobre nuestras capacidades y nuestras lagunas también. Fruto de esta labor, Guipúzcoa cuenta con estrategias compartidas con los agentes socioeconómicos relevantes de cada uno de los sectores. Se trata de las estrategias de especialización inteligente en las áreas de ciberseguridad, de producción audiovisual, de gastronomía digital, de electromovilidad, de envejecimiento saludable y de cambio climático y economía circular, entre otros, pero también eh, un ámbito tan crucial como el de la inserción laboral de las personas en riesgo de exclusión. <coughs> Algunos de estos proyectos cuentan ya con sus propias instalaciones, otras, en cambio, se están proyectando como polos de generación de conocimiento avanzado y de actividad económica que maximicen la capacidad innovadora en nuestro territorio, que no es poca. para potenciar estos sectores de futuro en los que ya estamos bien posicionados. COVID-19 jarri gaituen trantzelarri honetan, badirudi dagoeneko abian zeuden aldaketak sakundu egingo direla aurrelantzean. Zartzaro hori eta dependentziari eskaintzi diogun arreta inoiz barro baino garrantzitsogoa bilakatu da. Mudikortasun berri baten transizioa azkartzen ari da eta gizarte desberdinkeriari muga jartzeko beharrak hor dirau inoiz, bago, inoiz baino presenteago. Azkartze horrek erakusten digu norabide egokian ari garala lanean. Ezin bestekoa dela desafio hoiei eman beharreko erantzunak lantzea eta gainera hori guztia gizarteko eta ekonomiako eragileekin lankidetzan egitean. Izan ere, aurrekaririk gabeko krisialdi honi Gipuzkoak modu sozial berde eta digital batean aurre egin behar dio. Are eta gehiago, etorkizunaren aldeko apustuak izan behar du soziala. Inor, ezin dugu atzean utzi. Izan behar du berdea, ingurumenaren zaintzak oinarri oinarrian egon behar duelako. Eta izan behar du digitala, guretzat funtsezkoa den industriak indartsu jarraitu dezan. Hala izan dadin, ari gara lanean foru ditik eta horretarako egindako bideak etorkizuna eraiki zen bitartez, norabide egokian gaudela baiestatzen digun. Bete-betean bat egiten dutelako gainera, Europak kresialdetik ateratzeko jarri duen zutabe, jarri dituen zutabeekin. Jarraian, bi ideia azpimratu nahi dituzke. Bizi dugun testu dugu zailonen lurralde eta gizarte gisa, Errigisa aurre egiteko ezinbestoko balioa dira nere ustez bi hauek. Alde batetik, elkartasuna. Jose Maria Arizmendi Arretak, Euskal Kooperatismoaren aitak, zera zioen. Elkartasuna gure indarrak ugaltzen dituen palanka indartsua da, eta jarraitzen zuen. Ondo baino hobeto dakigu, bakoitzak bere kasa ezer gutxi egin dezakela. Une oro ikusten dugu eta. Elkartuz gero berriz, pertsonak gai dira balentriarik ahondienak egiteko, osatu zuen. Euskal Gizarteak sarritan jarri du martxan elkartasunaren palanka. Ausardia eta ekimen handiz egin ere. Trantze gogor honetan ere, dei egin nahi nioke gizarteari balio horri eusteko. Etorkizun ere hain zuzen ere, lankidetza hori bideratzeko alegin zintzoa da. Beste behin ere, gombite luzatu nahi dira gizarteko eta ekonomiako eragile guztiei beren indarrak lankidetza horretan bideratzeko. Ez da elkarren aurkako borroka antzuetan aritzeko garaia. Indarrak batzeko garaia da, bakoitzak bere eremutik. Bigarren ideia da irekitasuna, apertura al mundo. Taliko hemos adelantado, la diputación ha articulado en colaboración con los agentes de cada sector estrategias y acciones orientadas a fomentar nuevos sectores económicos que sean generadoras de actividad económica y de empleo de calidad. En todas ellas, la colaboración entre instituciones y otros agentes es una premisa fundamental, igual que lo era y que lo es la apertura al mundo. Todas las estrategias antes mencionadas contemplan desde su propia configuración, con la voluntad y la determinación de convertirse en espacios de referencia internacional que conecten con otros espacios de creación, de conocimiento avanzado y de innovación. Se trata de una premisa fundamental de Torquistunareix, que engarza además con la tradición histórica de Guipúzcoa, como territorio abierto a Europa y al mundo. En tiempos de creciente incertidumbre y de globalización, la Diputación apostará más que nunca por la internacionalización. Utilizará todas sus herramientas para que sus proyectos de futuro se conecten con las experiencias más avanzadas de cada sector. Ez da, hau, bigarre mailako ideia bat. Pandemiak berak, begien biztan utzi digu gure arazoen tamaina globala. Tokiko erantzunak ematea ezinbestekoa dugu inondik ere. Baina, hoiek, gure inguruko eta mundu osoko herrialdeekin kopartitu behar ditugu. Egungo arazoei eta desafioei eraginkortasunez erantzun nahi badidego bintzat. Hori da zalentzarik gabe, Gipuzkoak aukeratzen duen bidea covid 19 -e ak eragindako kresialdiari aurre egiteko, indar guztiz, gizarte koesiari eusteko alegin bat betea eginez, eta gure industriaren garapen berdea eta digitala azkartzeko bidea landuz. Hori guztia gainera, elkarlan logikak sendotuz eta alor bakoitzeko mundu mailako eragile nagusiekin lankidetzan arituz. Baditugu oinarriak horretarako, badugu talentua eta jakintza, Eta baditugu proiektu sendoak eta sakon landuak alegin horretan aurrera pauso sendoak emateko. Ziur nago, ikasta honetan lurralde gisa apustu horretan jarraitzeko klabe eta ideia berriak jaso halko ditugula. Berriro ere mila esker eta e, ikastaro aberazgarria oparizuet guzti hori. Eskerrik askoan.